Bueno, lagun hon denoi, eta, bueno, antolatzaileei eskerrik asko bai olako saio, asoak eta saio, truke saio antolatzeagatik, eta, bueno, guri egindako gomiteagatik. Bueno, guri eskatu ziguten egin arrua ikerketaren zenbaitzen berri bateko, gire ezan pixka bat gaur transmisioaz hitz egingo da, eta, bueno, transmisiorako martxan jarri diar metodikoan artean bat eskola da, eta, bueno, badiru interesari izan ditekela, eskola zer gertatzen ari da, edo, ba, pixka bat, laguna azaltzea, bokatzeko, agian beste transmisio esparru batzutan, ba, egin epizken aleginak, edo ditugun, ba, indarguneak, edo, babestiak. Uste dut, datutan sartu horretik bai dara garrantzitsua, kontutan hartzea hemen erabilera datuaz, taz, behituko gara, edo, arrube da proiektu bat, soziolinguistika klusterra garatzen duna Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailarekin, eta azken urtetan baita ere, iseri behi hezkuntza ebaluatzeko erakundearekin. Orduan, hemen zentratuta gaude erabilera datuetan, eskola giroko ikasleen erabilera datuetan, eta agian egunean zehar ditzen beharko genuke transmisioa zaigarrean, zeren transmisioa zaigar, ezagutzaren transmisioa bakarrik eta beste hainbat gauzetan. Hemen ikusiko ditugun datuak alde hortatik ez dira ikasleen ze ezagutza maila lortzen dituzten hezkuntzan, baizik nolako erabilerak dituzten gelan eta klasean. Bueno, saiatuko naiz ematen datu nagusi batzuk, eta ondoren guk lortutako emaitza hauen datu hauen inguruan hausnarketak eta ekarpenak eskatu dizkiegu soziolinguistikaz, hezkuntzaren bilakaeraz ezagutza zabala duen bat jenderi, hainbat adituri, eta hemen ikusiko ditugu ba, idea batzuk bere bat. Bueno, lehenengo esan, arru ikerketaren bitartez saiatzen gara bi gauza egiten, alde batetik badago helburu deskriptiboa, eta da esatea, bueno, nolakoak dira hizkuntza erabilerak eskolan, eta bigarren helburu bat izango zen, bueno, zer da lata edo nolata gertatzen dira erabilera hori, zer dati da erabilera hori tan bezalako. Baina hori, saiatu analisi estadistikoen bidez edo datuen zatekan oinarrituta egiten, ezta? Bueno, nik oki bai da ikerketa oso kuantitatibo bat, galdetegi bidez garatzen lana. Eta hemen ikusiko ditugun datuak dira 2011 urtean jasotakoak, eta guzti hauen berri eman gendun 2013ko urtarrilak, da hiru hilabete kaleratzeko datuak dira, eta horri duen egin jardunaldi bat, Donostian, urtarrilaren amaiera. Beraz, han egon dako horren bat, egin bat mazalete, bat datu bat, zuetan berriak egin zuetan. Bueno, ikus ditzagun orduan datu orokor batzuk, esan eskola giroko erabilera zitzeingo dugu, baina ikerketa hau zentratu da bi adinetan. Bata izan horretzak egin MH lau, laugarren, lehen ezkuntzako laugarren baina ikasleak, behatzi ama urtekoak, eta bestea DBH bi, hau da, amairu ama urteko ikasleak. Eta ikasle hauen erabilera lortzeko garaian, hautatu dira lau erabilera nagusi, erabilera bat da, hau da, ikasleen artekoa, ikasleen artekoa, eta beste erabilera dira, ikasleak irakasleekin dituzten erabilera. Eta ikusiko ditugu datuak ikaskideen artekoak gela barruan, nola aritzen zera ikaskidekin gela barruan, eta ikusiko ditugu ere datu horiek jolaslekuan aritzen dira. Eta gero hori bera irakasleari hitz egiten diozu. Lehen ikus ditzagun datu horrak gela barruan. Horda zaitzute bi grafiko, ezkerraldeko grafikoan behatzi amarrurteko ikasleen datuak daude, eta eskubikoan, amai romala urtekoak, behatzi egikoan. Ikusten ez duten bezala, gure ondori izango ditzake, ezkerreko grafikoan behatzi amarrurteko eta ikusten ez duten joera nagusia, behian eskalan, zuen ezkerretik eskubira, urtin ez dago, beti edo diarreti euskera egiten duten ikasleen proporzioa, dugu eta basei, bigarren gorri hori izango ditzake euskera zehira gaztelania ez baino, erdiko berde hori izango ditzake bietan berdintxu, urrengo more hori izango zan gehiago gaztelaniaz euskeraz baino, eta urrinska urris hori izango ditzake beti edo irabeti gaztelaniaz, eta urrengoa beste izkuntza batean. Hortu, ikusten ez dute,
ja, bizuak gire ikusten da, alde audia da, hola, LBH gautik DBH bila, gilako erabilean, behatzea barotik ikasaren kasuan, amaretik sei, gehiago egiten du, nagusik euskaraz egiten du, ikaskideekin gela. Duneko, hogeita masei eta betara bat ezke, horreko iruro gehiak, ikaskideekin gela barruan, nagusik euskaraz egiten du. Aldiz, DBH bin, amaiko amara urtekoen kasuan, gela barruan, joera nagusia bestelakoa da, eta duneko iruro gehiak, gehiak alderantziz da. Duneko iruro gehiak, beti edo ia beti, beti edo gehienetan egiten du gaztelaniaz ikaskidekin gela barro. Bidea nagusia, lengua hori izan hori zake. Bai igual, datu bat hemen erreferentzia bezala interesgarria da eta transmisioa zari gara oinarrizkoa, eta da, ikasle hauen lehen hizkuntza zein da. EAE osoko datu eta zari gara, eta kasu otan ez gara lagin bat eta zain, ezik, neurtu dira, isei behirekin behirako lantietzen esker, ikastetxe guztietako ikasle datu. Eta oinarrizko datu bat izango ditzak ez, zenbatek duten lehen izkuntza euskera. Eta datua osatzekoa da bi ikasmailetan, eta da, ebeko hogei batek du lehen izkuntza euskera bakarrik, eta beste ebeko amala omagostak du euskera eta gaztelak. Beraz, ebeko hogei tamagos bat da, euskera ere etxean jasoduna, beraz, ebeko irurita hagos bat, nola baite, lehen izkuntza gaztelak bakarrik duna, eta alde hortatik, lehen motorioa, harian hori izan hori izak ez da. Lehen izkuntza euskera ez duten ikasle asko, behatzia bat urterekin, ikasgela barruan, ikasgilekin, nagusiki euskera zeiten. Hau da, eta hori ez da berdin gertatzen, edo, behar izango ditzatzen dut egitea nagusi bat. Ikusten izango noain, jolaslekuan nolakoak bian datu hiek, ikusten ez dute, joera aldaketan nabarmena gertatzen dala LMH-erako behatzi hama nuteko ikasleen artian. Eskala berri berreia da, oda ez beti eskubirak izango ditzake, beti edoia beti euskera zeitetik, beti edoia beti gaztelania zeitetik. Zer gertatzen da, LMH-erako ikasle askok, egiten du ikaskidekin gela barruan euskeraz, eta jolaslekuak gaztelaniaz. Eta ikusten ez dute, joera nagusia aldatu egin dela. Behatzi hama nuteko ikasleen artian, ezkerreko grafiko hortan, kasu dutan, duneko, berroita meretzia, iruro horik, beti edo gehienetan, gaztelaniaz egiten du jolaslekuan ikaskide. Eta aldiz, nagusik euskeraz egiten dutenak, ba, dira, duneko gita barba, duneko gita beratzi. DBH bikoen kasuan, duneko amairo amara duteko kasuan, ikusten ez dute joera areagotu egiten dala gaztelaniaren alde, gela barruan ja joera nagusia bat du mazan, amaretik sei, gehien bat gaztelaria zeite bat du mazun, kaso enten ja da lautikin. Hora eskikoan, gaztelaria zeite du gehienetan ikaskik. Gaztelaria zeite du gehienetan ikaskik. Hau izan horitzake alderak eta epila eta hora eskikoan artean, ikusik dugu pixka bat diferentzia nagusiak. Hoen ikusiko dugu, zein da joera nagusia irakasleari hitz egiteko gari. Bai gela barruan, eta bai, ikusiko ditugun dato gela barruak dira, gela ikatuko izte. Eta aldatzen da gela ikatuko gari. Hau ez da datua nola egiten dio irakasleak ikasleari, baizik nola ikasleari aldetotan nola egiten dio zuzuk irakasleari. Irakasleak oroak. Ikusten ez dute, joera nagusia. Bai, behatzi amarrutik ikasle dertien, eta bai horbai domara horretzeko dertien, dala irakasleari gehienetan euskera segitzen. Ikusten ez dute, behatzi amarrutiko enkasuan, horreko iruro eta marau gehienetan irakasleari euskera segitzen dio, eta amai domara horretzeko enkasuan, amaretik sei, horreko iruditan. Esan, jardun handiotan, hemen ikusi ditugun datuak, azkinean lau idea beste nahi ez hemen, baina esan, zuten guztiak usterako bakunean, badaukazute, bai arrui ikerketaren datu guztiak, eta baita ere, esan dizuet, urtadiraren ortamaikan egin duen jardun handi bat zean, Donostian,
eta bertan emandako hitzaldi guztien bideoak eta batera guztiak ere eskuratuko dira. Ikusiko dut lehenengo bideo bat, Josu Abezala irakasleari egindako galderetan pixka bat nola interpretatzen du beak, eta uste dut oso nola gurtzen du da, pixka bat transmisioari begira adibidez, hezkuntzaren datu hauek adierazten diguten ez da, oda, eskola norako mugak ditu, oza, ze lorpen ditu nalde batetik, baina beste aldetik norako mugak ditu, ez da? Guz ez da gure ditzen dabe. Bideoak argatzeko denbora pixkat ematearen, azalduko izuet beste idea bat, gero azaltzeko asmoan okana, baina, bestela, zain gogu eta. Lehen komentatu izuet, joera orokorra, datuetan ikusi duguna, du ikerketan da da, gelan egiten da jolaskekoa baino nabarmen gehiago, eta behatzi amara urtekoek egiten dute amailu amara urtekoek baino gehiago. Eta alde hortatik, atena daiteke ondorio bat, izan daiteke, bueno, ikasle helduagoek, erderaz gehiago egiten dute. Bueno, badago datu bat, hori orokorrean ara da, baina pentsatzen aste garean zergatik dan, hainbat analisi ditu, ez da. Badago datu oso interesante bat, eta da, konparatu ditugunean datuak, herriko euskaldutasunaren arabera, hautatu dugunean, herriko euskaldunak herriko inbrogoi baino gehiago dian herriak bakarrik, herri horietan joera hori ez dut. Hau da, EAen hartzen ditugunean, erdeko hirurogeitik, erdeko hirurogeitik gora euskaldunak dian, erdekoen herrien proportzioa, jolaslekuan, LMH-ko ikasleetan, gehien bat euskaraz egiten dutenen proportzioa erdeko hirurogeitan ez hortzi da. Erdeko hirurogeitan, baina DBH-ekikoen proportzioa erdeko hirurogeitan bali da. Hau da, ia ez du bera egiten, jolaslekuan, ez gelan, jolaslekuan, euskeraz gehien bat aritzen dien ikasleen proportzioa. Datu hori gure ustez oso interesantea da, nahiz eta oso realitate partziala izanea, Hau da, gutxiengoa da, uneko hirurogeitik gora euskaldunan dian egotan bizidean ikaslegoa, baina adierazten digu nolabait, edo interpretaliteke datu horretatik, ez dara adinarekin dihoan zerbait, baizik gizartera edo inguruko errealitatera egokitzeko mekanismoa. Hau da, ikasleek nolabait ez da helduago diren artera gehiago egiten dute. Helduago diren neurriak gehiago egiten dute inguruan ikusten dute. Datuek gehiago hori reflejatuko digukete. Eta alde hortatik, nik uste dut interesantzia litzakela mintegirako idea bezala pentsatzea, hizkuntzaren kontuan ez diala bakarrik hizkuntza ezagutzen transmititzen. Hau da, pentsa dezakegu datua ikusita, batera transmititzen diala hizkuntza ezagutzak eta haien erabilerarako ohiturak edo arau inplizituak. Ez da bakarrik hizkuntza dakizu edo ez baizik, nola erabiltzen den gizarte hortan eta hori ere transmititzen. Hori ez da ikerketak zuzenean atera dezakegu datu bat, ez da hori aztertu duguna, baina hain bat datu daude, hori interpretatzera egon entzatik. Eta, bide, ustean bestelarik ahoz kontatuko izuet, baina. Bueno, ikerketaren datu asko ematen ditu, bat, orokorra nabarro
zera den ahondiko dute, gortza horrik, edan esarroa egiten den izkuntza aldareta ikarrak egin. Aldareta bidartazen da, euskal ditanketan, eta bertazen da, arro guztietan, eta populazioen sektore guztietan, bai eskaldu zantokirenak, bai eskaldu zantokirenak, bai inkorru eskaldu zantokirenak. Dik uste dut, txatatu dut izatekela gazte eta honen sozializazioa berete zirburuan. Eta orduan, txosten ere gozen duena da, nola pasatzen diren uneak txetik eskolara. Eskolpatik. Ez, pixka bat, bueno, Josua bezala ikusi ez dakiz dut beste tarte batean, hainbat iritzi da zago egin bilduta. Pixka bat, nabarmentzen duena da hor laburpen hortan, eskolak bai, lortzen duela euskalduntzea, nabarmentzen diala datuetan ere bere muga. Eskolak ezin duela iraudi, bereak ez dian esparruak, ez da, ikusi dugu lehenengo datuetan, behatzen marrotiko ikarretan, nola euskara etxean jaso ez duten milaka ikasle gaur egun eskola ere muguan, bereziki behatzen bat urtetan, ez da gure urtu hortik bera, baina pentsatzeko da lehen izango dara, ikaskidekin, ez da irakaslekin, ikaskidekin euskara zaitzen diala, beraz. Eskola lortzen du, etxean jaso ez duten horiei euskara eskaintzera modu ja praktiko batean, eta erabilera hori bueno, eroso biziko den eremu bat praktika partzea, ez da. Horai, eskola, Josu Garibidez, nabarmentzen ditu hiru eremu, ez da, eskola, etxea, eta gero aixialdia edo kalearekin lotua gau daiteken esparru ez da. Eta gauza bada, etxean edo eskola nien daitezken planifikazioak eta beste gauza bada, bago dela beste esparru batzuk du planifikazioak edo interbentzioak agian zaila guan dian edo bide berriak urratu da gian orta. Bueno, alde erretik gero hori lotu daiteke, lehen ikusi egon beste emaitza batekin, eta da analizietan behin da berez nabarmendu zaigun aldagaia da da ikasle horiek norako erabilera duten eskola guztapoko jarduera antolatuetan. Eta beraz, eta horretatik, bueno, interbentziorako edo datozen urtetan aurrera pausoak egiteko esparru hori oso nabarmen bezala geratzen da eskola guztapoko jarduera antolatuena, agian aldaketak edo agintza berriak edo kasuak egin daitezke. Bueno, nabarmendu nahi nuen beste idea bat, bideo bidez, lehen jarri dugu martxan ez dakit. Antzera izango dugu, beste da hori ere hau zkontu dut bizue. Gero izango ditzake Jon Emilen Hernandez da EHU-n antropologiako irakaslea, gazteen inguruan eta hizkuntza erabilera zenbat ikerketa ditu ere. Eta nabarmentzen du, idea bat, gero uste, transmisioari begira ere oso interesantea dena. Hizkuntz praktika horiek ahalik eta beratzenak, ahalik eta hoberenak, ni hor ikusten dut bere papera, bete-betean. Eta gero nik uste dut argi dagoela, gaur egun daukagun panorama daukagu, batez ere eskolari esker. Ni beti kontatzen dut, Lasarte horiakoa naiz, eta, bueno, hain dela hogeita hamar urte, berrogei urte, zeude euskaraz egitenak, eta ez egitenak, eta ez egon besterik, edo bat edo bestea. Eta gaur egun Lasarte, eta hemen ikusi dugu, erkidego osoan daukaguna da, kontinuum bat. Kontinuum bat, eta hor, iztun dena, titi, eta nik uste dut hori dara eskolaren emaitza, niretzako emaitza oso positiboa. Zer bukatzen da, eta aldea honekin bukatuko ere zen hor, bizkatu horko utzik edo nire hausnak eta. Nik uste dut hori nik hasi behar degula, diversidade guzti hori kudeatzen. Horain arte segurazki gehien bat itzein dugu izkuntz transmisiari buruz, nik uste dut, posibor, izkuntz izkuntzen sozializazioari buruz itzegin behar degula. Hau da, ikasi behar dugu bizitzen, elkan bizitzen izkuntz diversitate horrekin. Izkuntz ezberdin edo dela... Hori da, nabarmendu nahi duen idea bat, Jonek oso nola burtzen duela, ez da, nola
pasarean, bueno, kontinuan den idea hori, ezta? Hau da, nola, eskolaren lanari esker, eta kontutan hartuta, ikasleek, EAE, ikatuta, hondikan ere, aniztasuna handiagoa da, Nafarroak eta aldea kontutan hartzen dut, ezta? Bueno, datu hauek EAE-ra mugatzen dira. Eskolak egindako lanari esker, pasarea Euskaldun erdaldun banaketa horretatik, kontinuan konplejoago batera, oso zaila izango ditzak esatea, bueno, ikasle, aztertutako ikasle hauek, edo EAE-ko gaur egungo ikasle guztiak, zenbateran jodia Euskaldun. Neurri batean Euskaldun, iaia denak dira. Bueno, nolako Euskaldun, zenbateran jodia Euskaldun, transmisioari begira ere, hor, graduazioa handi bat, kontinuan, bueno, konplejotasun hori handitu eginda, eta ia, ikusten dugu datuetan ere adibidez, joerak, herri batzuetan erabateko dira eta bestetan beste bateko. Nolabaiteko oinarri bat asko daukatelako, baina gero hainbat baldintza bere ere, ingurune hurbilekoak, etxekoak, sortzen dira dinamikoak, eta pixka bat, jone bilene nabarmentzen zuen idea hori, ezta? Urrengo urtetan tokatuko zaigula, aniztasun hori kudeatzen laguntzen diguten, proposamen berriak egiten, edo lan lindo berriak, hortik nabarmentzen.